Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, orain bai astebete falta da ostegun gizenerako. Mozorroak prestatzen hasi gara. Txarangetako musikariak entxegoetan dabiltz buru belarri, eta jatetxe askotan ez da erreserbatu gabeko mairi geratzen. Aizue, eduki aldaiteke festa aurreko ajea? Ni pentsatze utxarekin nekatuta nago dagoeneko. Benetan? Bai. Oian amesedez, azelanak. Bai, ulertzen zaitu. Astelena biharamun, ezinez lehertzean nago, sabeleko kalambreak, ezin dut gehiago. Haze ondo pasatu nun, ura gaua atzokoan, denbora luze batean, gogoratzekoan. Baina bai, oian, arrazoi duzu. Utz dezagun inauterien gaia alde batera. Momentuz. Ea ba, gaurko egunez, zer? Gaur joko arduratsuaren nazioarteko eguna da. Otsailaren 17an urtero joko arduratsuaren nazioarteko eguna ospatzen da. Ausazko eta lineako jokoekiko adikzioek dituzten ondorio negatiboez, kontzientziatzeko. Bestalde, ausazko jokoen alderdi etikoak sustatu nahi dira, baita jokatzeko modu osasungarriak ere. Jokoak dibertsioa izan behar duelako, ez adikzioa. Horregatik, atzo Eusko Jaurlaritzak jokoaren araudia zorroztu zuen. Dekretu berriaren ondorioz, hainbat jokoareto itxi egin beharko dituzte. Izan ere, besteak beste, ezingo da horrelako establezimendurik egon ikastetxetatik 150 metro baino gutxi gotara. Egun, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 32 apustu etxe eta 209 joko areto daude. Jokoaren euskal behatokiaren arabera. Araudi berriarekin, 39 joko areto itxi beharko dituzte. Daude, ama-alaba jokoa, aita semea tabernan daude, ama-alaba jokoa. Horregatik, bigarren kafean egiten ditugun jolas eta zozketetan beti joku arduratsua sustatzen dugu. Ez dugu diruarekin apusturik egiten, soilik kroketekin, goia sarietan bezala. Berlinaleko kinila ez genuen egin, baina garaileak ospatu ditzakegu. Carla Simon kataloniarraren Alcarràs filmak irabazi du urrezko hartza. Moltes felicitats. Kataluniako landaguneko herri bat da Alcarràs, eta hango nekazari familia bati buruzkoa da filma. Saria jasotzerakoan, bere familia eta lurrak mimoz eta maitasunez lantzen dituzten nekazariak eskertu ditu. Al final aparece el instinto, tú y yo, hechos de lo mismo. Al conectar los latidos con el ritmo, me olvido de lo vivido y sonrío como un crío, tío. Cada uno sabe lo que siente, lo que necesita. La vida seria, siempre en serio, sería dinamita. Y si una melodía suena subversiva... Ba begira, aizu, momentu honetan, Europako jaialdi nagusietako garaile guztiak emakumeak diria. Julia Ducournauek irabazi zuen Palme d'Or Cannesko jaialdian Titan lanarengatik. Venezian Venice Golden Liona Audrey Diwanek jaso zuen Happening pelikularengatik eta Donostiako zinemaldian Alina Grigorek irabazi zuen urrezko maskorra Cry Neurekin. Zinemaren belaunaldi berri hau interesgarria da oso, Ba, jarraitu dezagun zinemarekin. Gaurtik Camino Longe ikusgai dago filmin plataforman. Josu Martinez eta Txaber Larreategik zuzendutako dokumentalean, Alfonso Etxegarai etako militante hoiak etxera itzultzeko bideari ekingo dio. Hamarkadak eman ondoren Sao Tome eta Príncipe uharte estatu afrikarrean erbesteratuta. Horizonte, e se de amanhecer
fizeram de jogo literalmente a minha vida. Exilio todas as caixas vazias. Eta gaurko urtebetetzeak aipatu beharko ditugu. Gaurko egunez jaio zen Bonnie Wright, ingeles aktore, film zuzendari, modelo, ekoizle eta aktivista. Ezaguna da Ginny Weasley pertsonaia antzestu zuelako Harry Potterren pelikuletan. Ginny Weasley, Ron Weasleyren arreba txikia zen. Ara, gaurko egunez jaio zen Ron Weasleyren bikia, Ed Sheeran. Ed Sheeran eta Ron Weasley bikiak dira? Ba, ez, berez ez, baina askotan nazten dituzte, biak azalzuri eta ilegorria dutelako. Bai, gaurko egunez jaio zen Ed Sheeran britainiar kantautorea. Pop, indie eta folk giroan hasi zen, baina azkenaldian hip-hoperako joera hartu du. 4 estudioko disko ditu. Gay, bider, zati eta berdin. Singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of... Bueno, baina izenburu horiekin, abeslaria baino, matematikako irakaslea dirudi Ed Sheeranek. Entzun, gaurko egunez matematikari ospetsu bat hiltzen, Adolphe Quetelet, belgiar estatistikari, matematiko, astronomo eta naturalista. Demografiaren aitindaria, horrez gain, berak sortu zuen gorputz masaren indizea. Pertsona batek bere altueraren arabera zein masa eduki beharko lukeen osasuntsu egoteko kalkulatzeko erabiltzen dena, eta batzui buruko minak ematen dizkiguten. Eta bere omenez orkidia mota bati Ketelesia izena jarri zioten. Ui, guri beti hiltze zaizkigu orkideak, Eriotza eta loreak Pascal Gainen banda sonora honetan bildu ditugu. Eskerrak hiltzen ez diren loreak ekartzen dizkigun Maria Romero Laspiurrek, bere belarritakoak lore ilezkorrak dira. Gaurkoan eszenografiaren gaiarekin jarraituko dugu, baina zinemaren munduan murgilduko gara. Eta Oier Zúñiga Pérez de Urabain, etorriko da kafe hutsa hartzera. Eskuartean dituen lan askori buruz hitz egingo dugu berarekin. Heresia, Lurrarin bekizu ama, El Rei tuerto antzezlana, Iruinkoko, azken batean, arteari buruz arituko gara berarekin. Eta agenda ipatu beharko dugu. Nik zure proposamena entzun, eta igandean antzerki bat ikusi nuen. Ez duzu denbora galtzen, ez? Noski, nik andereño oianari kaso egiten diote, Ikasle maiteok, ni hasteko prest nago. Baita gu ere, otsaiak 17 ditu gaur eta osteguna da ongietorri guztioi bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok gaur telebistan mozorrotuta aterako omen den emakumea. Hori esan duen zule batek. Oiana Maritorena genbe, arratsaldeon, ze sekretu dituzu gaur eta hortiken? Arratsaldeon, ai ama, mozorrik ez detekarri nik? Ui? Alas esan digu Gorka Santestebanek. Bai. Sarreran barreari ezin helduta ibili den emakumea. Ez dakigu zergatik, agian esperutuen kantua entzun duelako. Juri Ezeiz Arandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuena, Uinigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 340 ditu. Arratsaldeak 4 eta 9, iaia 4 eta 10 dagoeneko, otsaiak 17 eta gu hemen 3 ari gatzaizuet, baina segituan 4. ere, gurean izango dugu. Gatzaizkizu,
arratsaleko 4:11 Omagoren musikari gara entzuten, hitzik esan gabe kantu eder honekin, eta edertasun horretan, bai musikaren eta baita euren azalaren edertasunean, inoiz Maria Romero Laspirrekin aipatu genuen gainera. Murgiluko gara gure maite duten tartean, bide batez arratsalde hone, Maria Romero Laspir. Hortza dela txintxo, dantzan zai, eta hemen zaitu gorenik aurkeztu. Ondo? Ondo. Maite duta prestekarri duzu? Bueno, pixkat. Pixka prest. Gorkak aurreratu digu berea, bere maite duta da larun batean berriro Tolosara datorrela azokara erostera, eta ze izangoa sorpresa, ba, adi bili laborategiko lagunak akaso ardo txokopa bat. Ui, larun batean azoka berezia dago Tolosan, Zuhaitzaren azoka. Ez dizut ez ezkorik esaten, Gorka. Oiana Maritoren agenbezuk pixka bat prest edo zenbaterainoko prest daramazu? Prest. Erabat prest? Erabat prest. Bale, bideat ez goiurin ere maite duterako lagunduko diazu itzulpenarekin? Bai. Bale, ados. Hasi zu, Oiana. Ui, bueno, maite dut, joan den egunean bizi zanuen momentutxo bat, antzerkit foruma egin genuen Riba Foradan, eta emanaldiaren ondoren, neskatia batek esan zian, nik arte hartu nahi nuen tailerrean, eta nahi nuen hortxe egon antzesten zuekin, ze, bueno, nik antzeko bizipen badaukat, eta kontatu zidan, berak bere etxean ezin duela bere orientazio sexualari buruzko ezer azaldu, gurasoek ez dutelako onartzen, eta bestela etxetik botako dutela esan diotelako noizbait. Eta hola azaldu zidan neri hizketan egon ginen denbora batez, eta oso polita iruditu zitzaidan nola nerekin, ni ezertaz ezautu gabe, baino bertan egin genuen lanketarekin hola askatu zan, eta nola bere barru hori ustu zuen, eta pixka babes hori eskatuz, bezala edo, eta oso polita iruditzen zait, arteak edo horrelako ekintzek horretan lagun dezaketela ikustea. Ikustea, gazte batek etxean konta ezin ditzaken gauza horiei buruz zurekin hitz egiteko gaidan, naturaltasunez eta normaltasun batekin, eta horren parte izatea eta neska hori entzun, eta bueno, zure eman dezakezun zure azitxo hori jartzea oso polita iruditu zitzen. Eta maite ditutolako momentuko. Utzik dagoen gela baten alde Atzo telesail bat ikusten nebilen Idoia Dabil Ozkudunen gomendatu zigun aspaldi Succession ikustea, eta hor nabil pixkat atzerapenarekin ikusten, ze dagoeneko jende oso aurrera dabil, baina bada momentu bat pertsonaia batek esaten diola bere bikoteari edo horrelako dirutzetan mugitzen den protagonista sorta horrek, horrelako pentsamendu aldrebesat ditu, eta batean naizu, estatu batuetako lehendakari presidente gai izan nahi dut, eta hortara noa, ez da bere bikotea garatzea jola bida, baina benetan. Eta gogoratzen dio, hitz egin dutela, ez bere antzerki obra baten inguruan, eta bai, baina hau garrantzitsua da, esaten zion tipoak, ez, presidente izan behar duela. Eta tipak arteare garrantzitsua da, pentsakerak alda ditzake, iritzia jendearen ikuspegi alda dezake, eta tipak esaten zion, bai, baina imaginatu, nik debekatu nezake. Ez dutela egingo, baina debekatu nezake, da tipak jatzezin hola tontorpe atekin zedua normala da. Bai, artea gaitasun horiek ditu nahiz, eta batzuk ez zuleruzten. Oiun ere, maite dut elkarbanatutako hori prestaukagu? Ez que galdu egin dut, baina... Buruan badaukagu txera. Neri izan zan, Jolizek idatzi dugu eskerrik asko esku inosenteai. Hoi susto eman zidana, ikusi nunean parte hartzaien artean baziren askotxo gainera, eta zure izena atera zela, arkakuxo gozo dago. Sarrera jaso dituzue, bi garaileek dagoeneko emailez eta gozatu gaur Rafa Ruedak Bilboko kafeantzokian eskainiko duen kontzertu berezi horrekin, gabeko 9:30 izango da, eta azken garaietako kontzertuak baino rockeroagoak, kantu zaharrak berreskuratuko dituena, eta kafeantzokia espaldiko partez, kafeantzoki izaten biziko den kontzertu hortan, beraz,
bueno, gozatu baizuk eta bai Anne Goienetxek, Jon Liz, bi saridunak izan zaretelako azkenean, entzule batek jakinarazi zigun, ezingo zuela etorri, saria jaso ostean, eta zozketa azkar egin genuen, eta lehenengo bat atera zan, arek ere zintzuen, da, urrengoak, eta lehenengoak esan zuen, bai, joan daiteke, ari eman dizkigu sarrerak, beraz, gozatu, esan dizuego, historitxoren bat igotzen baduzue, bigarren kafeatik eta duta, eta gozatuz kontzertuaz, guk ere gozatuko duguzuek ikusita. Eta hoxe, gainontzekoek, oraindik sarrerak erosteko aukera izango duzuela, Lehiatilan bertan salgai izango dira, eta badakit batzuk geratzen direla oraindik, beraz, 9:30 Rafa Ruedaren kontzertua, antxe izango da, Bilboko kafe antzokian. Goiuri, zure maite dut azin da? Nere maite dut da, ikusi da txio bat, norbaitek galdetu duela, baduzue horrela seniderik leku urrun edo exotiko batean bizi denik? Eta jende hasi da txantxetan, nik bai rotxapean, nik ez dakit alkizan, horrela txantxetan. Baina pertsona batek kontatu du, daukala osaba bat, Serbiako mendi batean, isiltasun botoa egiten, azkeneko 20 urtetan. Eta pentsatu dut. Wow, 20 urte, isilik. Eta nahi dezulako. Eta Serbiako mendi batean? Iriduzait, ez dakit, oso harrigarria. Eta orduan hasi naiz pentsatzen, nik zesan ide dudan horrela, ez dakit, leku exotikoko batean. Eta nire amak, bazuen moja bat, Izeba bat? Izeba bat. Moja zana? Ez que da, historia oso tipiko bat, ez? Osea, gure gurasoen benonaldietan, anai arrebaren batek, edo gora goia izeba osabaren batek, moja izateko da, paiz izateko bide hori hartzen. Gaur egun ez dakik gertatzen den, Ez beste. Bueno, nire amak bazuen izeba bat, moja zena Japonian. Pentsa, albizturtik Japoniara, segurako bidaia. Eta orduan, amari galdetu diot, eta esan dit, azkeneko urtetan moja izatera utzi ziola. Eta iruditu zait, zoragarria. Etzala bueltatu, sekula. Baina azkeneko urtetan etzala moja, Eta orduan ez dakit zertan ibiliko zen, emakume ura Japonian, baina zoragarri eruditzen zait. Hainbat esparrutan galdutako denbora berreskuratzen ibilizara emakume hori. Bai. Gozo. Bai. Inoiz ez da berandu. Aizu, batzutan gauzak seriogi hartzen ditugu, eta zure lagun edo Twitterreko horren osabak entzuen guzen inoiz, esango duzun hori ezpada isiltasuna baino ederragoa, etzazu ez derresan, igual seriogi hartu zuen. Bariteke. Eta hogei urte dara matza, pentsatuz, a ber, hau isiltasuna baino ederragoa da, ez iso. Bixili jarraitu. Jendea galdetu dio, eta da isiltasuna guztiz, gutunak ezin ditu idatzi adibidez. Zergatik. Isiltasun zarata horregatik? Ez. Hori ere zerbait esatea delako. Claro, komunikatzea delako. Bai, eta inor ezingo du begiratu, ze begiratan komunikatzen dugu. Bueno, eske Serbiako mendi batean bizi da. Eta animaliekin ez da komunikatzen? Bueno, hori ez dakit. Hori ez da orduan guztizko isiltasuna? Bai, monastegi batean bizi omen da, eta hiltze balin bada, beste fraileek abixatuko omen dute familia. Bueno, bai, berak ezingo abixatu, hori horrela da, Bai. Hili dago. Bai. Bueno, ta aparte, ez zindu itzainuz. Igual pixat insensibleak izanten ahi ala pentsazaken horbaitek, baina, ojo, ez dakit. Baina, bueno, harrituta gaude. Eta, bueno, hoxe, nere maite duta, historiotxoa gu maite dut, deskurrimendu hauek maite ditut, Twitterren horrela ikasten ditudan gauzak maite ditut, eta nere amaren izebak bere bizitzako azkeneko urteetan Japonian monja izateri utzi eta zertan ibiliko zen pentsatzea, maite dut. Nik uste azken hori, irudimena, eta... Parrandan. Esta mentira te gustora tuko litutela Eurenean lekua izan ez gero Nik badut maite dut bat, baina iaia goiuri kontatu beharko du, ze saretan topatu dituen gauza horien artean erakutsi dit goizean gauza bat, esan dut, historiatxo bat erakutsi dit, da esan dut, hori nire maite dut, baina gero galdu dugu lotura, eta ez dakit, baina artista, sortzaile bati, eskini diote,
espekulazioaren artea deritzen fenomeno horretan murgiltzea, ez? Horrelako eskaera bat, proposamen bat egin diote Goiuri. Hoi da, David izeneko artista ilustratzaile bati, bidali diote email bat esanez, zergatik ez duzu NFT kolekzio bat sortzen. Hola, ez? Gaina oso puri-purian daude eta NFT-ak sortzeko. NFT-ak zer diren ezaltzeko, non-fungible tokens, no fungible. Bigarren kafean azaldu gonoen beraz, nahi bolin badazue jarri NFT bigarren kafea zuen bilatzaileetan eta saio hura entzun dezakezuen. Pero Maria Romero Laspiro ere eskatu beharko digu bere iritzia NFT-aren inguruan, baina... Vale. Bueno, baina hori idatzi diotela, eta? Eta tipuak erantzun dula. Itzulpena ere zaila zan, baina nahiago zuela kaio bat bizirik hartu eta jaten hasi. Nahiago nuke, egandoan kaio bat nire eskuekin hartu, eta jaten hasi bizirik dagoela, eta buiaka ari dela zuen iruzur honetan parte hartzea baino. Wow. Wow. Oso politia iruduzet maite dut. Maite dut, gauzak gordin eta odoltxu esaten direnean ere. Bai. Bebe, batzutan beharrezkoa da. Odoltxu total. Baiz, ez daki, zerk sortuko den odol gehiago. Berak jate saiakera horrek kaioarengan, edo kaioa irenstea bizirik, bere esofago eta faringe eta... Nahiago despentsat. Bai, nik ere bai. Gustatu zaite, irudikatzea eta ikustea denen erreakzioa zein izan den. Bai, ze hori ere, artelan bat da, erantzuna bera. Imaginatzea, tipo hori, kaio bat, bizirik harrapatu eta jaten da, hor sordaiteken odol festa hori. Oso kurrentia izan da. Oso artelan gore guapoa da. Baina badakizu zerk eragingo duen odol gehiago? Ez batak eta ez besteak. Nik uste dut odol gehiago eragiten duela NFT horiek funtzionatzeko behar diren kriptotxamponak sortzeko erabiltzen dituzten ordenagailuak edukitzeko egiten diren sarraskiak, hor dago odola. Bueno, vale. Bueno, bale bat indit! Baita ere. Bai, honaxe, argi eta garbi. Enbisto utzi nau. Bai. Ala! Arratxaleko lauak eta 23 dira, bigarren kafean gaude, eta zuek naiz irratiaren sintonian. Hau ez da oso seria, baina seriago bihurtzen saiatuko gara. Goiuri bai, txunditu nau, 3. txiribueltak, hau egiteko, beste hori behar denaren egiteko sortzen dan, eta isildik geratu zarete denok, eta zen, bueno, vale, ze kosta zait. Bale, doble txek urdina indiazue, eta nibanoa serbiara mendi batera isiltasun ituna egitea. Aio. Maria Romero Laspiur, zure maite duta zein da? A ber, nire maite duta da Donostin bizitzea, eta egunero itxasua ikusi alizatia. Ui, zure alkateak dio hori dala de exquisitos, Deskisitos. Niretako da superpolitxas, azkenean egunero itxasua desberdina da. Orduan, iruditzen jata zerbait, paisai bat dala etengabe aldatzen juten dana, eta aldaketa horietan bere edertasuna dakana. Da honean, lasai eta olatu barik oso politxa da, baina olatu hau denean oso politxa da, eta olatua sortzen dituen soinuak eta koloriak, desberdina dira, lasai da honean itxasua, mugimenduan da honean, orduan, oso politxa iruditzen jata, eta oso relajantia iruditzen jata junalizatia pasiatzen, eta ikustia itxasua, eta pentsatzen hastia, eta koloria pentsatzia, eta ez dakit. Ez dezu sinetxiko, baina gaur goizean txirrindan grosetik antiguaran indoala, hoi pentsatu izan zitekelan ere. Zinematografiko horretan. Oiana Maritorena genbe Donostiako badiatik biziletan goizean itxaso andoan, aizea ia astintzen ari zaiola, benetan, egunen baten kortatxoa grabatu behar dugu. Horrekin. Venga, nahezunean. Eta baina gauza bera pentsatuet, itxasoari begiran indoan, eta sonet, ze privilegioa daukazun oiana. Gainera Donostin toki askotan ikusten da itxasua, segurosan ikusten doz itxasua, Aldezarrian ikusten doz itxasua, que denbora osoan zauz ikusten itxasua, eta era desberdinetaraz, ez da berdina groseko olatuak, ez dira berdinak groseko olatuak, edo kontxa, edo ondarretako ondart, gauza, eta gero dakazu ibaia, orduan,
bai da ibaia eta ibaiko ura, dana daka beran harmonia eta beran edertasuna. Pentsa, gorkak esaten du Hernanitik ikusten dula, itxasua. Nik uste hori pixka zaila dela, Alaxe gozatzen du Maria Romero Laspiurrek. Gainetik egangoaz izarren artean eta gaur zuzara zure bidea idazten duen bakarra zuzara. Horrela gozatzen du Maria Romero Laspiurrek. Zator, estribillo oraindik bazetorren, baino sartu zarete eta ez te lortu egitea. Izarren artean eta gaur zuzara zure bidea idazten duen bakarra zuzara. Horen bai. Itxasoari begira Hortzako ditu miaga Taulatu bakoitzarekin dantza galdua doa Itxasoari begira Besarkatuko zaitut Hauden amaitzean Bai, Hernanitik ikusiko da, ze Tolosako mendi puntitatik ere ikusten da itxasoa. Menditikan igual, bai. Edo baserri batean bizi balen bazara. Hernanin altura pixetartu ezkero. Bai, igual, bai, baserri baten bizita. Bai, igual, bai. Bai, ni baino gehiago, nire etxetikan baino gehiago. Baina, bueno. Pasako ditut milaka Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Lauak eta 28 bigarren kafean naiz irratiaren sintonian, DJ Laspiurren garaia heldu da, eta gaur DJ Laspiur itxasoari begira ez, iraganari begira dago. Zekarri ezkigu, basic batzuk hemen... Bueno, diaz zinemarekin lotutako abestiak. Gaur, jarraitu behar duzu. Neurri batean aurrekoan utzi genuen gai batetik tiraka, eszenografien inguruan, baina zinearen ikuspegitik edo arte zuzendaritzaren ikuspegitik. Hori da, azkenengo, aste hauetan, justo ontsen aurreko astean Goya sariak izan ziren, aste batzu barru Oscar saria eta baita Berlinalea, orduan gauz pixkat sartuta zinemaren asteetan, eta, bebai, zinemako karteleran, bebai ditugu, pelikula pila bat, daudenak nominatuta, basari guzti hauetara, ez? Eta orduan, irutzen zaidan, politxa pixkat bebai, antzestokitik jutia zinemara sartzeko, eta zelan bebai, zinemen bai sortzen dira zen diseinuak, bai, estenatokietakoak, bai, pelikulak sortzeko, espazioak diseinatzeko, baina baita, erropak diseinatzeko, makillagia diseinatzeko, ez, eta pixkat ikonoa, irudia diseinatzeko. Osa, irudia. Ikonoa, bai. Azkenean gero, direktore bakoitzak, zuzendari bakoitzak, gero daka beran estiloa, eta sortzen ditu beran autore bezala, beran pelikulen, estilo batzuk, ez? Adibidez, Almodobarrek oso markatu da daka beran estiloa, zinema egiterako orduan. Bera koloriak eta beti ikatzen diren zerbait da gama bat, ez? Eta, iruditzen zitzaidan, pixkat horrekin aprobetxauta, komentatzia sarietan zeintzuk aipatu dira zen, alfombra gorria oinguan ez dut ekarri. Vale. Bakit goiuriri alfombra gorriak asko komenta balogu gainetik pixkat. Baina, hori, aurreko hastian egon ginen Arimarekin, Amaia Lizaranen Arimaren lanarekin bat, estenografiari buruz egiten, eta geratu ziren pixkat, hor aipatu bari gauza batzuk, pena mazestan, azkenean, justo bertako edo estatu mailan sortzaile moduan lan egiten dituzten bide diseinatzaileen lana nahi nitxuna aipatu, eta ja zigun eman denbora, segon ginen hor, berba itzen, pizkat bakoitza zelan, imaginatzen zeban, abesti baten edo diska baten edo liburu baten estenografia, ez? Eta, guai egon zan, baina gero zigun eman denbora honetarako, Eta, nahi neban pixka bukatu hau, eta gero hasi urrengoakin, dana daka loturari.
Ba hori. Eta lehenengua da Marta Pazos, diseinatzailea, nik ezagutu nean beran lana, Koko Dabezek daka podcast antzeko bat, egiten duena, bueno, entrevistak arte edo diseinu munduko jende desberdinari, ez? Eta entrevistatu zuen Marta Pazos, nik ez neban ezagutzen beran lana, baina, bueno, jarri nintzen investigatzen eta iruditu zitzaidan oso interesgarria, gainera bera bai arte ederrak ikasi zitsuan, bera ilustratzailea esan, bueno, pintora ilustratzailea, eta, bueno, pixkat ikusita bertan lan egitea zaila zala, hasi zan antzerki munduari buruz ikasten, eta beran antzerki konpainia sortu zuen, eta hortikan hasi zan, beran lehenengo estenografiak sortzen. Eta hortik aurrera, bueno, aparte, beran estenografia sortzez aparte, egiten ditu gidoiak, bueno, zuzendaria da, konpainiaren zuzendaria da, eta gero egiten du lan bebai, beste konpainia batzuen dako, estenografia sortzen. Eta daka mundu bat oso pekuliarra, azkenean da oso koloretsua, beran pinturarekin bebai zer ikusia dakana, azkenean ikusten da, ez, horre erlazioa dagoela, eta, bueno, sortzen ditu, hori, espazio koloretsuak, atmosfera, holan oso, bueno, potentiak, azkenean gainera koloria dira, oso intensuak, pixkatan modu barrianoak, pixkat Koko Dabezen, ez dakit ezagutzen duzuen Koko Dabezen lanak, baina dira bebai, kolorantzekoak erabiltzen dituztez, gorriak, violetak, horiak, holan kolore oso... Baina gainera oso indartsuak. Oso indartsuak, hori oso potentiak. Pastel koloreak ez ditu ezagutzen. Ez ditu ezagutzen. Eta ez daka paleta holan, bueno, grisik, como ertain, bueno, ez dakizela esplikau. Nastutako koloreak ez ditu erabiltzen. Gehien badia kolore primarioak eta indartsuak. Eta, bueno, eta gero jolasten dago bai, pertsonaien jantziekin, kontrasteak sortuz, argiekin. Eta, bueno, nik uste dut, beran konpainia deitzen da Boadora, eta nik uste dut, bueno, holan ontzen estatu maila dauden diseinatzaileetatik, aipatzekoa dela beran lana, hori pekuliarra dela, eta nik uste dut beran antzerki bat ikustea berezia izan behar dela, ez dut ikusi inoiz, baina berezia izan behar dela, ze azkenean bizitzen dozun esperientzia hori, ez dela bakarrik historia kontatzearekin bat, baizik eta atmosfera horrekin bat, ez? Eta lortzen du atrapatzea koloreekin pertsonari edo ikuslari. Eta hori, eta iruditzen zait oso interesgarria. Eta gero, Euskal Herri mailan badakagu beste diseinatzailea oso famatua dana, deitzen dela Ikerne Jimenez, bera bilbotarra da, eta berak, bueno, estenografiak egitea eza parte, egiten ditu, bueno, itzen da museografia eta jantzien diseinua. Eta estatu mailan bai lan asko egin ditu, egin ditu espazio desberdinetan, bai antzerkietan, baina kalean bebai egindako antzerki desberdinetan sortu ditu lanak, eta oso interesgarria da bebai, hori, bazkenean ez dauela bakarrik estenografia itzen baizik, eta jantzien diseinua dana bat datorren zerbait, ez? Eta unibertso generalak sortzen ditu. Eta, bueno, nik uste dut, neska hauen lana oso interesgarria dela, emakumea dira bebai, eta aipatu behar ziala, eta ezin gizitzugula aztu. Ikerne Jimenez. Biz bost. Egon zan hemen, ez? Etxineten itzen. Ui. Vale, ez itzen. Ez. Zukitun bat sinatu ez. Bai, isiltasuna. Baina, bueno, Jolizek esan du, Juri zure isiltasun botoa ez du inor sinisten. Eskerrik asko, majos. Esan behar nun, Ikernek intzula uda gau bateko ametsa Shakespearena nik ikusi nunan tabakalera ondon. Kristina Enea. Oso politxa. Kristina Enean, eta wow. Interesgarria bai sortzea horrelako espazio batentzako estenografia eta dana, ez azkenean ez da berdina antzertoki baterako sortutako zerbait, edo espazio ireki batean ez sortu beharreko estenatoki bat. Bai. Zenbat ate, paretik gabe, baina ate pila bat adibidez. Hori da. Paretak ez daude, orduan inventatu inbide dituzu, ez? Beste rekurtso batzuk. Zango nuke Sisiforen paperak ere Ikernek egin zuela. Hori da. Bai, Sisiforen paperak bai oso interesgarria. Eta gero gitarra ere jotzen du. Bai, berak. Sisifon. Bai, Sisifon. Bera da musikaria, ez? Bera da musikaria, bai.
Bai. Ba, Sisyphorena oso politxa esan bai, zelan ateratzen zen estena tokia kanponuntz moduan, ez? Pixkat ikuslea urbilduz moduan. Eta Espainiar estatuko talde ezagun batekin ere gitarra jotzen du Ikernek. Esango nuke ez da Alaskarekin, bai. Alaskarekin. Hori esan barnu baino esan dut, ziur. Hori ez nekien. Holan, pixkat apunte bat gehiago, eta hemen bebai egon zan, ez? Bai, David Bernosekin batera elkarrezketatu genuen. Hori da, ba hori, bravo Ikerne multidisciplinar. Eta hori, eta bueno, antzestokitik, pasauko gara zinemara, esan dugu moduan, gainera, Carla Simonen, bueno, premioa edo saria, bebai oso posik nao, azkenean bihar bebai dakagu, zinegileen elkarrizketak, apuntatu gara, pare bat lagun, Tabakalerako Elias Kerejetak eta Koldo Michelenak antolatzen dituzten txarla desberdinetara, eta justo bihar Carla Simonen azan. Azkenian izango da streaming bidez, claro, Berlinean dagoelako, baina bueno, super guaiz, azkenian hitz egitea saria jaso berri izango da super interesgarria. Bueno, kontauko ditzu eta berzelan jundan, baina bai, apuntiak hartuko ditugu. Ze guai da hau, elkarrizketa hauek izaten dira normalian zuzendaria eta bueno, lankideetako edo taldeko beste batekin. Kasu honetan ez dakiz zein datorren, baina normalian izatea edo gidelaria edo muntaiaren muntaia egiten duena edo argazkilaritza edo fotografia egiten duena. Eta orduan, bueno, pixkate bien arteko elkarrizketa izaten da, eta oso interesgarria. Lara Izagirrerekin egon ginen bebai ondela pare batzuk aste, eta Itziar Boiainerekin ere, Maixabelen pelikula komentatzen. Eta oingoan, Carla Simon tokatzen jaku. Orduan, a ber, zen moduz. Nik ez diu 1993 ikusin neban, ongo berriak oso polita, eta arteari buruz bebai, ez? Arte zuzendaritzari buruz hitz egiten, daka estetika bat bebai, pixkat, hori, beste garai batean oinarritutakoa, baina esentzia, ez dakit, pixkat magikoa dan zerbait daka pelikula horrek, umea zelan jantzten duten, ez? Eta, bai, badaka beran gauza. Ea elkarraz ikusteko aukeran nahiz daukagun. Bai. A ber, ez dakit, bueno, nik uste dut ez dutela asko tardauko estreinatzen, Ez, pentsatzen dut laizter estrenatuko dutela, bai. Ze aurreko udan graba omen zuten, orduan nik uste dut laizter izango dela. Ze gainera, nik uste dut atzeratu zutela grabazioa COVID-aren asunto honengatik, eta azkenean noingo udan, klaro, udan grababia zuten, garaiko, bueno, hori frutaren batze prozesu horrekin bat egiteko. Orduan, bueno, ez dakit, espero dugu laizter estreinatzia. Eta hori, eta honekin bat, gero beba izan dira Goya sariak larun batian, ez dakit ikusi zein ustezen, ala ez? Goya sariak kiniela egin genuen bigarren kafean, eta... Irabazin dozu? Eta nik irabazin. Eta atzo bere zegokion kroketa jantzuen. Egia da, Bueno, oso ondo. Eta lankideek, bai, kroketa batera gonbidatu ninduten. Bai, hori, nik ez eman irabazin ere giniela. Bigarren agera du nintzen. Bueno, ez dago gaizki. Ez dago gaizki. Baina, baten artean. Zenba gina, no? Sorti, hola. Ui, oso ondo da. Claro, zuek iru. Osa, ez iru, ez, zintzuk. Gu lau. Bueno, ni sortzi ardian bigarren. Bueno. Obeto, Maria Romero Laspirrekin du bigarren, baino beto da zegeio zeuden goiuri. Bai. Zaila guazan irabazti. Bueno. Kontatu nahi zai. Bueno, hori, guai egon zidan. Bueno, espero nebanak irabazi zuten gutxi gora bera. Ez dakizuek, baina... Bai. El gran patronek premio pila bat irabazi zituen, niretako ez da igual zuzendari horren pelikunarik onena, nire ustez, Gainera komentau genuen hau zinemaldian zuekin bebai. Bai. Eta... Zeguk zinemaldian ikusteko aukera. Hori da, nik berando ikusten neban. Gustau jatan, baina ez neban esango beran pelikularik onena dana. Baina, bueno, egonda nominatuta pila bat sarietara, azkenen irabazi ditu potoloena gutxo gara bera. Eta baita, zegoen nominatuta, bueno, jantzien diseinuan, baita arte zuzendaritzan, eta baita makillaje eta ian. Irutitzea edan pixkate, harrigarria, ze, igual ez da inberezia, bai dago
toke hori pixkate dekadentzia, ofizina bat, pixkat dekadentea, 70 garaian sortutako zerbait, eta ez dena berriztu, pixkat geratu dena hor karka edo kasposo sensazio batekin. Batzuetan agian hori sinesgarri egitea, hori lortzea zailagoa da, ez dakit... Garai urrunago bateko zerbait. Hori da, grabatu behar dugu Maria Antonietaren Bersaies, eta horren seta osatzea eta jantziak, eta agian erreixagoa da, ze agian da mozorrotik gertuago, eta El Buen Patronen kasuan adibidez, lortzea benetan sinisgarritasun hori, benetan badirudi 70 hamarkadan sortutako fabrika bat, eta agian batzutan igual inkluso zailagoa izan daiteke. Bai, egia da, eta normalean bentzen dugu beti irabaziko dutela, garai baten oinarrutatuako pelikulak, Baina, bueno, bai, ez hitzaidan iruditu hainbesteko, berezitasunik zekanik. Bai, ulertzen dut. Ez dakit zuek, holan, pentsatzen balin badozu, jartzen balin bazarete, pelikularen bat, eszenografiaren bat, pelikula batengoa gustau jatzuena, zein izango zen. Porque Maria Antonieta, aipatu dozu, Maria Antonieta pelikula pasada bada, gainera, dakan koloriak eta unibertso barroko horrek, neri bai, Sofia Coppolan, igual, pelikula favoritu behar da izango, baina igual, estetikan bai. Nei eszenografian, bat etorri zait burura, baina badakit edo zuk edo Inigok lapurtuko didazuela, beraz, bazpada ere beste bat esango dut. Vale. Netzat eszenografia izugarria Moulin Rouge pelikulak. Pentsatu neban hori bai nire listan ipintzeko, Netzako, gainera horre bai da, garai baten oinarritetako hori, estilua, baina era desberdinen bate, estilo desberdin bat emanez, kabareta, baina modernotasun batekin nahaztuta, eta oso unibertso berezia sortzen du, ez? Bai, oso. Eta ikusi dut, zebazpade begiratu egin dut, eta izena esateagatik ekarreke, Catherine Martin izan zen diseinatzaia, eta bai, niretzat Moulin Rouge da zoragarria, denetarik dauka. Dauzka eskultura oso interesgarriak, dauzka teiatuak, dauka Moulin Rougeko holtza eta kortinak, eta dena, niri zoragarria eruditzen zait. Bai, eta jantziak dira pasada bat, bai, dana da, ez? Bai, benetan nire bai egon nintzela ontan pentsatzen. Aber, Asensio, zuria. Zuk idoian zenaukan, eta horixe baliatuko dut, ze beste aukera bat esango nukeen, baina goiurik esango du berriro izan berrizu pelikula hori, orduan ez dut esango, eta, ontzat emango dut zure lehenengo proposamen hau, Gran Hotel Budapest. Hori da, Wes Andersonen guztia dia pasada, baina pelikula hau ereziki. Bai, denek dute zerbait ze... nola zan, kanpaleku Moonrise Kingdom, horre ere artea oso guapoa zan. Bai, eske Wes Andersonek daka estilo propioa, kolore paleta bat ja erabiltzen duena gutxi gora berantzekoa dena pelikula guztietan. Wes Andersonek pastel koloreak ondo menderatzen ditu. Bai, baina gero fuertekin hasten ditu, orduan, eta gero berotasun bat sortzen du kolore hoiekin. Ez dakit, nik uste daka berezitasun bat, beran koloreak dira oso bereziak, eta zelan dauden lotuta bai koloreak kontatzen duten istorioekin. Eta Grand Hotel Budapest da guztiz pasada bat, bai, hotela ja zelakoa dagoen sortuta, jantziak, dena. De hecho, beran diseinatzailea da Adam Stockhausen, dela oso, diseinatzaile famatu bat zinema munduan estatu batuetan, eta berak Oscar saria jaso zuen pelikula hau sortzeagatik, honen lana egiteagatik, uniberso guztia bera sortu zeban, bai, arkitektura, dirua, moda, gobernuko dokumentuak, dena. Gainera ia dena eskuz egin zuten, ordenagailua oso gutxi eragile izan zen, eta egon zen, igual, Alemania eta inguruan dokumentatzen ideia bat sortzeko Barcelan izango zen, ez, unibertso edo hotel imaginario hori. Eta, da guztiz pasada bat, bai. Hora, ipatu barra dugu, Oskar hori lortzerakoan Ana Pinokekin ere egin zuen elkarlana, eta baduela Ana Pinokek bere
pixua espazio fisikoen edo sorkuntza horretan, eta, bueno, bien arteko saria dela esan dezakegu. Hori da, ez dela bakarri berana, bai. Eta zuria Oiana? Ba, nik errepikatuko dut, justa aurrekoan ere Maitenak esan zuen, eta bururatorri zaidan lehenengoa Dogville izan da. Dogville Lars von Trierna urte asko dazkaia, 20 urte izango ditu, baina nola erabiltzen zuen espazioak antzerkiarekin ere badu lotura bat, ez? Baina oso politxea iruditzen zait, zineman ere errekurtso hori erabiltzea, marren bidez, etzen plato aluso bat, ez? Oso pelikula berezia da, nik uste eszenografia aldetik, eta gero objektuekin ere zer erabilera duen pertsonaia bakoitzak, ez dakit gogoratzen duzuen, nola zan, herri bat, estatu batutako herri bat irudikatzen zuen, baina etzen herri arrunt bat, herria estenario baten bezala zegoen, marren bidez, ez zegoen paretarik, objektu fisikoak ere ez zeuden guztiak, ez zeuden hoiek soinu bidez adierazten ziren, orduan ez da, iruditu zitzaidan, beti iruditu izan zait oso pelikula arriskatua ere, oso berezia, gustatu inbartzaizu horrelako zerbait, komertziala, ez? Bueno, Lars da, orduan bere fama ere badu, baina oso, bai, ausarta, horrelako gauzak bereziak iruditu zaizkit eta ausartak. Bueno, lasai Oiana ez ditu 20 urte oraindik. 2003koa. Emeretzi. Bai, eta Goya sarietan irabazlea bai makillajean, bai jantzian eta bai arte zuzendaritzan izan da Las leyes de la frontera. Ez dakit ikusi duzuen, baina da 70 markadan oinarritutako pelikula bat. Gironan egin zen pelikula guztia. Eta, egia zen, niri bai estetikari, badaka estetika oso interesgarri bat, gainera oso ondo landuta, pertsonaia bebai oso ondo dauz, de hecho, aktoreak bebai, aktore revelazion moduan irabazi du saria. Eta merezi du pelikulak, gaina Netflix, nik uste Netflixen ikusi aldala, oza, que edozeinek beran etxean ikusi aldu. Eta hori ez da igual zerbait, igual pelikula bat historikoki mantenduko dena horrela, baina, badaka beran historioa eta interesgarria da. Hemen Zetangana. No me vale. Pasamos mañana, ¿no? ¿Pero qué hay que hacer? Venga, para adentro, tío. Para poder gobernarte. 8 farmacias en 20 días. ¿Pero qué me estás queriendo decir? Es una banda. Pixkate, estopa autotuneatu bada, hau, Zetangana, badaka abesti hau, estopa autotuneatu bada. Baina Zetanganan azkenengo diska badaka, estopan toke bat. Ez dut asko entzun, esan, orain entuta nintzen hau, eta esan dut, hau ez dut ipini ikusi, hau ez dut ipini listan. Zetangana berri ez dut ipini. Baina bai, eta beste pelikula bat, niri bai, asko guztu jatatan estenografia eta diseinua, eta jantzien diseinua izan zen Blancanieves, bebai badakala, ez dakit, beste estilo bat, azkenia da txuri beltzian, badaka estilo cinematografiko zarran kutsua. Eta Oscar sarietan badau beste pelikula bat nominatuta dona, dakala estilo hori txuri beltzean dena, eta bebai antzerkiarekin, eta antzerkien, estenografiarekin oso lotura, handia dakana. Ez dut ikusi pelikula trailerra bakarrik ikusi dut, baina da Macbeth. Da, zelan da, ontsen ez konta detorriko Shakespearen obra baten pelikula, berriz ere, badaude pelikula gehiago obra honen inguruan, baina bebai da txuri beltzian, eta bebai nik uste dut oso interesgarria izango dela estenografia. Ikusi dutenan gaitxik trailerrian. Nik orain esan dezula, barkatu lehen pentsatuetenan beste pelikula batean, etorri zaiburura azkenaldiko Belfast. Neri adibidez Belfasten nola dagoen, dena, argazkia, nola dagoen auzoa, kalea, irudikatua, estenografia hori oso nahi iruditzen zaitu. Baina ez dago... Ez dago denominatuta. Bai, ez dut ikusi, Belfast. Baina... Trailerra ikusi genuen, ze duela gutxi puripurianen proposatu zuen idoiek. Macbeth edo Belfast. Belfast. Vale. Ez que nik aipatu behar idoiak Macbeth ere ekarri zuela eta komentatzen aritu ginela oso estetika bitxia zuela. Ez lortzen noen visualizatzea.
Belfastekin gogoratzen naiz, baino Macbethekin ez. Bai, Macbeth da hori txuri beltzian eta daka hori punto bat, pixkat antzerki punto bat pelikulan ikuste dut. Eta minimalista. Streamingez ari zareten ontzako orain ikusten ari garen Blancanibesen trailerra da, pixkat atzetik noa, Mariaren atzetik nabil. Eta gainera, internet konexioarekin edo streamingaren sinkronarekin arazoak izaten ari gara, beraz ez dakit, hartxalego 6ak arte streamingez ondo jarraitzeko moduan izango te zareten. Bestela, naiz.eus atarien sartu, eta bertan zuzenan entzuteko internetez ere arazorik ez duzu izango, baina piztu irratia analogikoa bestela, baina hemen streamingez ez dakigu ari gara usten, baino akaso arazatxoak izango ditugu urrengo ordu honetan. Markatu Maria, ari zela aipatzen. Etxean ipina lozue, gero gueltatzerakoan ez balima sauzi eso ben etxean, bai, beratu trailerrak eta ikusiko zuen gutxi gora bera, baina bai, hori Blancanieves badaka zer ikusi amade genekin, eta Belfast ez dut ikusi, baina jende asko hitz egin ez da superrondo pelikulataz, así que goaztian aberre juten garen zinemara eta ikusten dugun pelikula. Osa, gainera, hori, zinemetan daude dana pelikula, sarietako pelikula guztiak, kontzi bertan. De hecho, el método Williams, bebai, dauna supernominauta engurtian, bebai, karteleran dao. Drive My Car. Drive My Car. Hori zinemalian egon zan bebai. Eta ontsin. 3 orduta piko irauten duna. Eta beste bat, bebai, gustauko jatan ikusten da, El Callejón de las Almas Perdidas. Eta hori bebai, izendatuta dago Oskar Sarrietan, bai jantzien diseinuan, bai diseinu produkzioan. Eta makillajean ez, baina bai daka estilo bat bai da, hori, zirkoaren eta mundu, pixkate esoteriko horren barruan sartutako historio bat, eta estetika berrogeta marreko amarkadan. Amarkadan oinarritu da, oso ondo eskerrik asko. Eta guai dau, nik uste interesgarria izango dela bebai sortzen den estetika hori. Eta holan pelikula bat gustau jatana asko, eta astuin jatana komentatzea da Amelie estetika oso hipnotikoa da. Bai, guztiz ados, bai. Hipnotikoa da hitza. Bai. Eta beste Paris bada, porque Paris erazoia eta ez da hori. Da Paris bat askoz be, pixka surrealista. Bai. Badaka beran surrealismo puntua. Ai, Parisia jo nahi dut. Badauka puntu bat, ez duzu aipatu, baina badakit gidoian bazenuela, hain zuzen ere, bere arte zuzendaria delako aipatu dugun beste bat, Anne Seibel, Maria Antonietakoa, Sofia Coppolarekin elkarlanean, eta Midnight in Paris pelikula. Midnight in Paris. Hor ere badago arte zuzendaritza oso interesgarri bat. Midnight in Paris, Amélie, Moulin Rouge, Maria Antoniette... Paris era jumia gara. Paris agun berdin. Denak Parisen pasatzen dira. Dena... Eta zedez berdina bilazen denak. Gauza esan, baizuet. Bigarren kafeak croissanakin balin bada, oso garezteko zaigu. Bai, baina hori, ze politxadan zineak sortzen dituan mundu desberdin horiek, ez? Azkenean naiz eta hori, garai baten oinarritutako zerbait kontatu, beste era kontatzen dira gauzak, eta beste kolore batzuekin, eta beste atmosfera batzuekin, eta ze polita den, aurrekoan esaten zenuna, zine da jun, eta historia hortan sartzea. Eta murgiltzia, eta imaginatzia, holan jantzita, zure personai bat dukillo, eta... Magia. Bai, ze azkenean ez da dana historioa, baizik izan, zelan kontatzen den historio hori, ez? Guztizadoz. Eta horren parte handia da eszenografia. She's got everything to gain, cause she's a fat girl with a list. Six up for you when you get aggravation from the snow. Cause you can't afford a blazer, girl, you're always wearing clothes. At the end of you lock yourself away. Aipatu ezaket nik Oskar Sarietara izendatuta dagoen pelikula bat? Bai. Cruella. Cruella, baita, badago sarietan hor pilpilean, Bai, Cruella. Cruella de bilen historia, nahi Cruella iruditzen zait. Ikusi duzue pelikula? Ez nik ikusi dut... Eunda bat dalmatak bat, eunda bat dalmatak bi, horiek ikusita dauzkat, orduan, Cruella, badakitzein den, baino
azkeneko hau, Emma Stonen Cruella hau, ez dut ikusi, baina ikusi ditut argazki asko, eta bideo asko, eta arropa hori, soineko horiek, beroki horiek, ene. Bai, gainera, Emma Stonek beti daka beran gauza, pelikula guztietan, ze beran, oso karakteristikoa da beran arpegia eta beran gestualidadia eta dana, baina zelan papel bakoitzak ematen dion beran gauza, oso kamaleonika bezala da, Bai. Emma Stone, Cruellari gazteena da? Bai. Bai, ez da. Bai. Piskator justuan. Nola justuan. Gaztegi igual, ez? Ez que Cruella kontatzen du pixka baten Cruellaren astapenak. Segaitxik dan Zergatik Cruella. Hori da, ez dugu ikusi pelikula. Sendatu gabeko haurtzaroaren ondorioak dira Cruella. Anita, querido, me chiflan las pieles. Bai, eta beste pelikula bada West Side Story. Bai. Bai, beste berzio berri bat pelikula ona. Hemen berriro Adam Stockhausen. Berriro, hori da. Wes Andersonekin elkarlanean aipatu duguna. Hori da, berriro egiten du pelikula berak bai, eta ez dut ikusi pelikula, baina esan deste bai, estetika oso politxa dakala, eta pelikula ondo da. Historia baino estetika dela. Gehiago balio duena. Bueno, neri iruditu zitzaidan, neri iritzia da baino. Neri asko, nik oso gustora ikusi nuen. West Side Storyn, nik ez dut ikusi. Askotan, hain aize paitzen arte diseinuak eta trailerretan oinarrituta, ze denak ez ditugu ikusi. Adiz, La Casa Gucci ikusteko gogoa banuen, eta ez dut ikusi. The Father, Son and House of Gucci. Oso nominazio gutxi auki ditu. Oso gutxi jende dago oso aserre. Lady Gaga ez dute izendatu eta jendeak boikota egin nahi dio Oscar sariei, baina bueno, eske nik ez dakitze. Neriz jata indo jausten Lady Gaga. Maria, mesedez. Pizka petarda irutzen zait. Maria! Hemen ireki dugu beste hon bat. Banekien goioruikin hor konfliktu egiko nagoen. Lady Gaga bere kontzertuetan hor montatzen duen eszenografia hori... Eta bera ia da eszenografia bat. Bera da. Gauzat esango izut, Laspior. Hau bez ez dut ipini, Hau sartin ez dut. Hau nahi sartu ez. Banekien. Neri haure gustatzen zego, Juri. Bai. Bueno, Oscar sarieta zaretea aipatuko ditugu izen batzuk, ezta? Hor, Cruella, Cyrano, Dune, El Callejón de las Almas Perdidas, El Método Williams, jantzien diseinuan, kombinatuek, makillaje eta ilepainketan El Rey de Zamunda, Cruella, Dune berriro ere, Los Ojos de Tammy Faye, lehengoan ere aipatu genuen, eta La Casa Gucci duela. Bueno, aste batzuk ere aipatu genizuen puripurian baten, pelikula honen ondik norakoak, eta diseinu produkzioan Dune, El Callejón de las Almas Perdidas, La Tragedia de Macbeth, West Side Story, eta El Poder del Perro. Oiexek daude hor. Zupa dauzkazu ja zure favorituak, honen inguruko porra egin marko dugunen batean ere? Inbiako dugu, ez? Inbiako dugu. Eta gero... Noiz dira Oscar sariak? Biaste barru, nik uste. Biaste barru. Osa, datorren azten egin ezakegu telefonazoa joko dizugu. Hori da. Idoiak esaten du ez, gezurretan ari garela. Martxako gaita zazpi dira Oscar sariak. Martxak bi, Martxako gaita zazpi imposible. Bai? Ez, nik uste dut lehen no direla, Otzaia direla. Otzaia bukatzen da. Ez dakit noiz dira zengal dugina. Martxaren 27-tik 28-rako. Benetan, hilabetea falta da hondiaka? Bueno, orduan urrengo bisitan porra ingo dugu. Orduan pelikula jungo gara astero ikusten. Igual ikusten. Eta holan porra itxeko eskaz bat. Ingo duza bat, Zero trapitxeatzen plataforma ezberdinetarako pasaitzak, zineren daudenak zinean ikusi barko dira, hor ez dago beste soluziorik, eta etxegunanak egina etorriko gara. Hori da. Bueno, lehen aipatu dugu Europako lau jaialdi garrantzitsuenetako irabazleak denak emakumeak direla, eta nik hemen horrela xebotako dut Oskarretan ere hori gertatuko dela. Uste duzu. The Power of the Dog egiroziko duelako eta zuzendaria emakume delako. Ondo iritzen zait. Gaina, Carla Simon izan da lehenengoa irabazten Berlinaleko saria emakumea izan da, Espainiar emakume lehen zuzendaria. Uste dut, de bai. In the Bradley Cooper eta Lady Gagaren arteko Shallow honekin agurtuko dugu Maria Romero Laspiur, badaukagu zerri heldu hemendik bi asetara gurera bueltan zatozenean, justu hortz izango gara, inauterien ajea pasaberritan izango gara, ostegun gizenean etzara gurekin egongo, eta inauteri ostekoan, martxoaren 3 izango zara bueltan, orduan egin dezakegu kinielatxo hori, baina orain agurtu barzaitugu eta inauteriak aipatu ditugula, badaukagu kantutxo bat zuekin elkarbanatzeko.
Goiuri zure disfraza? Ura parretan dago Juri. Lady Gaga... Lady Gaga kaza gutxi. Gauza desan bizute, hemen ondoan, goia arategian, xal xerra batzuk eskatu, eta disfraza revival egin dezakezu. Oizan, duela 18 Lady Gaga. Revival. Maria Romero Laspiur, eskerrik asko, eta esan dakoa, bihazte barru ikusiko dugu elkar berriro. Bai, urrengo astera arte. Izan ondo, adio. We're far from the shallow now. Keep calm and bigarren kafea. Maritorena, usten dira soñoteritako kantu bat jartzen agendari heldu horretik. Tira, ega bai, utziko izu, nahi ezkit inauterik eta. Bai. Hombre, ni txikitan beti atatzen nintzen, Donosti. Eta Tolosara etortzen nintzen. Bale. Bai. Bueno, atzaipatu genizuen Arkoirizarengaren disko berrian, Juancho Zeberek egindako moldaketa hau. Bueno, aski ezaguna den inauterik kantu hau eraman du, rantxera girorado eraman dute. Horixe, aste bete falta zeigula ostegun gizeneko txupinazorako, eta hemen bigarren kafearen laborategian urduri eta gogo biziz garela eta egunero iskat kakamango dizuegula. Oendik estresatuta, gogo biziz ez dakit. Bai, gogo biziz, estres askorekin ere bai. Baina gogo biziz ere bai ez, goiuri ez? Estresatuta, esan dizut. Aurreko une hauek ez dira kudeatzeko errexak, ez? Bagoaz aurrera. Keep calm and bigarren kafea.
believe I'm still talking about you. That feeling, I should have lost it. I should have lost it by now. I can't believe Oraindik onduratu ez pasarete, asteburua badator, gertu, guretzat asteburuak hasten dira, pixka bat lehentxeago eta oianak plan mordua dakar, astero bezala. Zuentzat bihartik bertatik hasita? Hoxe, bihar ostidala, tarara ikusteko aukera izango dugu, Amorebi eta Etxanoko Zornotza aretoan atxaldeko 8etan, eta larun batean berriz Lasarten izango dira, Manuel Lekuonan ordu berean. 8etan. Lehendakari gaia, beti bezala astez aste leku ezberdina bisitatzen ari dira Iker eta Zuhaitz, Andoaingo Bastero Kulturgunean 8:30 egongo dira. Hauek egiten kanpaina politikoa benetako lehendakaritzara aurkeztuko balira bezala. Bai. Asteburu herri. Bai. Fake, begiari trampa. Honi buruz orain arte uste dut ez dugula ezer aipatu. Beasaingo Usurbe antzokian izango da ostiralean 8:30 eta larunbatean berriz Donostian izango dira Lugaritz Kulturretxean 7:30. Eta antzezlana Gabon Zahar gauean kokatzen da. Bertan jende ezberdina elkartu da, familikoak, baina ikusiko dugu desberdin jokatzen dutela pertsona hauek amona oheratu aurretik eta amonatu oheratu ondoren. Ordun gezurrak egongo dira, antzestu inbarko dute, egiari ihes egingo diote, eta hor, antzezlan honen proposamena. Joan den astean uste dut aipatu genuela lehen handiz edo indala 2 aste, aldarri bat bertsoz. Aretxabaletako Zaraia aretoan 7etan izango dira ostiralean eta larun batean berriz Zizurkilen eta ordua zehazteke dago oraindik. Zizurkilen ez da sarrerari geratzen. Begira, uste dut arrakasta handia izaten ari direla. Aste honetan Iruñan izan dira bertsoaroaren baitan, eta han ere ikaragarrizko arrakasta. Uste dut Inigo Aranbarriren story bat ikusi nuela txundituta, ikaragarri gustatu zitzaiola. Nik euskitzerena eta gauza bera esaten zuen. Bueno, baina euskitzeko... Baina sorpresaz sorpresaz juntzen, abixatu gabe ikustera jun behartzula. Baina parte implikatu ere badela nurri batean, eta Xavier, ondo ziok, baina... Beste proposamen bat, berezia, arkitekturak zer dio gutaz. Bilboko Bira Kulturgunean izango da 8etan, eta irakurketa antzestu bat da. Inguratzen gaituzten elementu arkitektonikoen begirada politikoa argitara eman nahi duena, eta nik uste proposamen desberdina izan daitekeela. Lubaki Lainotxua, Zumaiako Aita Mari antzokian izango dira. Habek ere egin dituzte dozenaka emanaldi, Bai, asko egiten ari dira. Bai, hauek ere herri. Beraien guda, kasu honetan eramanaz. Trapuzikinak, Arrigorriagako Lombo aretoan izango da 7etan, eta ikusiko dugu emanaldi dexente izango dituztela hemendik aurrera ere, larumaten ere Berriatuan izango dira 6etan, eta igandean berriz beran. Eta zer da antzezlana edo non kokatzen da? Bueno, denok esaten dugu, edo esaten da. Trapuzikinak etxean garbitzen direla. Beti esan izan da hori, eta joko dute antzezlan honetan garbilekuetara. Garai batean erabiltzen ziren garbileku hoietara, garai batean bertan egoten ziren harremanetara, hitz egiten ziren gauzak edo hitz egiten ez zirenak, ezkutuan gordetzen zirenak, nola garbitzen ziren orbainak, nola garbitzen diren zenbait gauza. Ordun pixka bat egin nahi diete omenaldia garbileku horiei, garbileku horietan egoten zirenei, eta pixka bat guzti horri eskenitako antzezlana. Desanuda, dantza pixka bat, Getxoko Muxike Barrin, 7:30. Dantza garaikide eta ikuskizun eszenikoa da, penduluak egongo dira, joan den astean Janire izan genuen hemen, eta nik irakurri dudanean eta argazkeren bat ikusi dudanean, pixka bat gogorarazi ditez, zintzilikatuta egongo dira, bai dantzarietako batzuk eta baita beste elementu batzuk ere. Eta konpainia da Maitane Sarralderena. Arima, Amaia Elizaran eta Liam Omeinli, egongo dira sopelako kurtzio gaizki esan dut. Banekien zioz esango zen. Muxua, gogoratu muxu bat ematen egongo balin bazina bezala. Omoainli. Enun gogoratzen, begira. Arima ikusteko aukera sopelako kurtzio kulturetxean 8etan eta larun batean berriz Durangoko San Agustin kulturgunean 7etan. Beste dantza ikuskizun bat, Los Viajes de Boua. Errenteriko Niesen kulturgunean izango da ostiralean 6etan, eta disiplina anitzeko zirkuko hizkuntza erabiltzen dute, eta denetarik du magia, akrobazia, umorea, eta hortxe beste ikuskizun desberdin bat. Flamenko gaua eskeniko dute Gasteizen, Baratza aretoan 8etan, eta Lidia de Lorenzo egongo da bertan. Eta esaten dutenez, flamenko gaua da, baina toke euskaldun batekin.
ez dakit hori ze izango den, baina bueno, ikustera hurbil gaitezke edo hurbil daitezke nahi dutenak. La maldición de los hombres Malboro, hau Donostiako Victoria Eugenia Antzokian izango da ostiral eta larun batean 7:00 Sari ezberdinak jaso dituen ikuskizuna da eta pixka bat gizon eta emakume izatearen inguruko performansa da, batez ere gizona dira uste du dantzari guztiak eta gizon izatera behartu omen zituzten, emakume ez izatera, ikasi egin behar izan nuen gizona izaten eta pixka bat horren inguruko hausnarketa bat izango da eta joan den astelenean eukizuten ikuslekin nola solasaldi moduko bat. Eta ostiralerako beste proposamen bat, saioak, Donostiako Gazteestenan 7:30 ikuskizun, dantza ikuskizun hau, euskal dantza tradizionalean arakatu nahi duena, baina gaur egun ere euskal dantza tradizional horrek ze presentzia duen, pixka bat ikusiz. Ze ona azalpenak ematen dizkiguzula, ze La maldición de los hombres Malboro entzun da, uste dute, bat ere irakargarri egiten ez den lan bat datorkizula burura, gero azalpenak beste posizio batean kokatzen zaitu baino. Eta kaso izena ere, Malbororen iragarkiak zer dira, oso edo nolakoak izaten ziren lehen? Oso Nei uste hortik etor daitekela, kaso. Nei burura etorri zaitu guazemanken ite zituen esketxu batzuk Farias erretzaien inguruan, eta gizonak tabernan Fariasa erretzen alkandorakin, eta txotxakin geho Fariasa apuratzen da. Epa, gorra, Brumel usaiakin da. Brumel usaiakin. Badute bere pixua izenburuek alare, badira izenburu batzuk bereziki erakargarri egiten direnak, eta beste batzuk igual aseptikoagoak direnak, ez? Nik gogoan dut, gerora ikusi genuen, eta hitz egin dugu adibidez, fadoak entzuten zituen gizonaren inguruan, ez? Izenak berak oso giro sugerente eramaten zintuela, gero lanak fadoekin, badu bere loturatxoa, gor intrahistorio bat, baina izenburuak irudika dezaken atmosferatik kanpoko lan badaera bat, baina izenak badu berea, eta lehenguan topatu nintzen Xabir Ormazabalekin, eta ari dira prestatzen beste lan bat, eta izenburua bota zidan da, ez dut zehazki gogoratzen, baina sanion, berriro ere, izenburua ikaragarri erakargarria da. Bai, baina ja badute edo pentsatzen ez lanean ari dira, bai, gainera ez dakit izena jakin dere esateko moduko hau ez dakit zerbezat hartzen kontatu zidan, ez dakit akaso inorko oraindik ez dakio, bazpade nuke esango. Baina, bai, galeteko diot baimena baute dugun, eta bai, oso izen politia zen, nahi behintzate sortu zidan olako ikusmina edo, bai. Eta, Malboro maldizioko gizonekin, justu pixkat kontrakoa. Bada, tabako nik uste oso maskulinoa, bai. Igual, dukadosa edo beste tabako batzuk, beste giro batzutan, edo ez dakit, baina Malboroak bai zaukanola, gero kiroletan ere asko publizitatu den tabakoa da, bat formulan, eta ez, badaukaula. Eta nik uste dut irudiak ikusita beraienak ere badula tankera hori, la trajez ikusten, amerikana edo la pixkat, badu puntu bat, ez dakit. Pentsatu gero hortik ez, kritika eta bere lanketa, beraz, seguro oso interesgarria dela, baina kontu izenburuekin, batzuk oso izenburu zaleak garata, eta izenburu batzuekin, badauko gure hitz jolasa ere, baina tira. Saioak aipatu duzu, Donostiako Gaztezenan izango dena, Hoxe, eta larun baterako badugu beste bat izenburuarekin joko asko ematen diguna. Bai. Porno versus Afrodita edo I love Gorka Urbizu. Azkoitiko Bastartxo Udal Antzokian 7:00 lan batian. Hau ere izenburuarekin horra itu ginen, joan den astean edo duela pare bat. Semea pixka bat motelago dabil Soilik, Irungo Amaia Kulturzentroan egongo dira, arratsaleko 7:00 larun batean. Genoma B, hau dantza ikuskizun bada, dantza ikuskizuna, baina olerkiak ere badituen atzean, emakumeen olerkiak eta urrezko aroko emakumeenak. Orduan, kritika moduko bada, eta oso lan berezia da. Eta nik ez dakit noizbait edo oso gutxitan aipatu izan dugu, Altsasun izango da, Altsasuko Jortia Kulturgunean 7:30. Eta proposamen interesgarria iruditzen zain, niri ez da erraza, poesia delako garai bateko hizkera erabiltzen duelako, eta liberean mugimendua dagoelako, baina niri proposamen bezala gustatu zitzaidan. Errimak bi honetan, Aiako Probalekuan gaueko 10:30, eta aipatu ditugun ostiral eta larumatean dauden beste hainbat. Eta iganderako batira, mikroantzerki pixka bat, tabernaria instrukzioa botatzeko kaina bat, eta salaketa, bi lanak ikusteko aukera egongo da Erandioko Josu Murueta Kulturetxean,
salaketa 7etan eta tabernaria 8 laurden gutxitan, Kutsidazu bidea Isabel musikala Zumaian, Zumaiena aretoan 7etan, Zuaitza landatzen zituen gizona Basauriko sozial antzokian 7etan hau ere, Altsasu, Urnietako Saroben, eta usteet Altsasukoak ere Ego Amerikara joango direla, hemendik gutxi barru, 7etan. Luze edo motz, Irurtzungo kulturretxean 7etan, mirari hemen izan genuen gurekin orain dela aste batzuk. Eresia, Lurra Arin Bekizu ama Larrabetzun, ordu oraindik ez dakigu ziur, baino 7:30 inguru hortan edo 8 aldera izango da. Eta beste 2 mikroantzerki, Oio ama eta Gizaunka. Hauek Gasteizko Baratza aretoan izango dira 7etan. Pez Limborena da Oio ama, haurdunaldi luze baten istorio labur bat kontatzen omen da, eta bigarrena berriz Gizaunka, txakur bihurtu dela dioen gizonak hitz egingo du, eta mundua ikusteko duen modu horri buruz zerbait kontatuko dugu. Maria Antoniette, Malandaen balet Biarritzekoa, Getxoko musika berrin 7etan, eta lehen aldiz balet klasikoa eskeniko da leku honetan, eta Bersailesko operak eskatu zion Thierry Malandaini Maria Antonietteri buruzko ikuskizun bat sortzeko, eta hauxe da sortu duena. Proposamen asko, ez da? Ez dakit inoiz baino luzeago egiten ari oten aizen? Ez baino galetu behar nizunean, nabari denez, pixkate, bueno, ari garela, ez dakit gizarte bezala, nora baitera itzultzen, edo, bai, esango nuke, hainbeste proposamen, nekez izan ditugula, azken bai, eta akaso, orain arte gutxitan aipatu ditugun lekuetan ere, ez? Ba, agian orain arte izaten ziren leku ohikoak, edo Donostia, Bilbo, Gasteiz, musika barri egia da, badabilela asko, baino leku berriak, ez? Eta ordutegiak, nik esan dezunean, errimak bioinetan, aiako probalekoan 10 zatet, ai ama, egia da, 10 gauzak egiten dira. Bai. Eta ohitura pixka bat ere galdu dugu, eta honeko ordu horiek, behandu, bai, eta afaldu noiz. Orain arte... Afaldu noiz, 10 ere izan, zaiagoa da 8 hasten dan ikuskizun batekin. 10 noiz afaltzezu? Aurretik. 8. Jo, 8. Eta 8 Bai, hori ere txarra baino, azken aldian, 7 eta 7 izan dira emanaldiak, eta horrek 9 afaltzeko moduan kokatzen zituen, eta orain pixkate aukeratu behar. Bueno, ohituko gara hortara ere, ez? Afaldu denbora galdu. Kafe torero da... Ez da egin nondik goazen ere, dagoeneko? Bueno, azkena aipatzeko Donostian igandean, La Subita eta Oiana Besgatan ere agurrutxa garituko dira Kultxa Kultur Plazan eguerdiko 12. Proposamen olako ordutegiak ere berriak izan dira azken aldian guretzat, eta dantza egiten duten emakumen topagune eta sorkuntza prozesu hori erakusteko erakusleioa da. Praktikas de lo invisible egitasmoaren baitan daude, eta olako proposamen berriak edo egiten ari dira, eta hori 12 ikusgai egongo da bertan. Dian urrai jarten doinu hauekin, bagoaz aurrera, baina lehenago tartetxo egingo dugu, badatorreta larun batean gramofonoa eta aurreratu nahi dizugu, zerren giroan ibiliko den ez ditxu Pinatxo, nahi zirratian, eta segituan gure gaurko arte eszenikoen tarteko, kafe hutsa tarteko gonbidatu aurkeztuko dizuego. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Eta arrakasta eta sari dabilen emakume baten inguruan hitz egin behar dugu orain. Bere timbre berexiagatik eta kantu honek zerrenda guzien gailurrak jo zituelako, ez dago zalantzarik, nortaz ari garen. 2008an Adelek debuta egin zuenean Grammy sariek artista berri onenaren saria eman zioten, eta 3 urte beranduago 2011ako otsailaren 12an 21 izeneko diskoarekin eta Rolling in the Deep bezalako abestiekin 6 Grammy eskuratu zituen, inoiz lortutako sari hauetako garaipen handienetako bat izanik. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. To a shell. I hear something that no one can sell. You know I should live by the sea. Oier Zúñiga Pérez de Urabain. Iruñea. Aktore, margolari ilustratzailea. Sortzailea. Ez da erraza izaten norberaren burua definitzea. Are gehiago, artearen munduan dauden etiketa guztiak egonda. Baina Oier sorkuntzan murgiluta bizi den pertsona da. Aktore eta margolaria. Txikitatik datorzkio bizaletasun eder hauek. Horrela gogoratzen baitu bere burua txikitan. Aurreskolan, margotzeko txokotik, maskarak zeuden txokora eta alderantziz. Txikitatik, bi mundu hauen artean. Antzerkiaren munduan Iruñako San Fermin ikastolan bertan hasi zen, eta bertan aritu zen DBH arte talde egonkor batean. Iturramako institutura batxiergo artistikoa egitera joantzean ere, antzerki eskola jaso zituen bertako taldean. 18 urterekin, arte ederrak ikastera joan zen Leioara. Gustuko zuen txikitatik, eta fakultatea bisitatutakoan, zergatik ez, pentsatu zuen. Hala ere, gero argi izan zuen, arte dramatikoa ere ikasi nahi zuela. Eta horrela, Nafarroako antzerki eskolan egin zituen ikasketa hoiek. Ordutik ikastaro askotan ere trebatu da, entrenamendu jarraia beharrezko ikusten baitu aktore bizitzan. Nerea Bonito Pérez, Patxi Larrea, Mar Navarro, Ander Lipus, Tiziana Teatre, Joan Castells eta bar luzea izan ditu irakasle. Ikasketak amaitu zituenetik, euren artean oso urrun ez dauden bi mundu hauen artean aritu da, eta hala dihardu oraindik ere. Eta guk jakina, bere lan ezberdinekin gozatzeko aukera izan dugu. Ilustrazioaren munduan, Durangoko azokako da kartelaren egilea da. Zaldi urdina antzezlanarena, eresiarena, herri aldizkarian ere aritzen da. Iruinkokoen kartela ere egin du. Jakobian eraikina liburuaren ilustrazioa ere bai. Antzerkigintzan berriz, askok zaldi urdina lanarekin ezagutu arren, urteak zeramatzan aurretiko holtza zapaltzen. Dena da gezurra, ipuinetan ez bezala, euriaren esperoan, Derecho al trabajo, El fantástico parque de Martina, zuzendari laguntzaile lanetan ere aritu izan da. Eta Iruinkokoa ekimenaren bultzatzaileetako bat ere, bada. Bi 2016 urtean In Extremis konpainia sortu zuen beste laukiderekin batera. Txori García, Leire Ruiz, Juan San Segundo eta Iratxe Garziarekin. Oliteko antzerki klasiko jaialdian Shakespearen medida por medida ikerketa lana aurkeztu zuten, eta horrek indarra eman zien konpainia osatzeko. Jose Padillak zuzendu zuen lanura, eta Oierrek konpainiaren beste hainbat lanetan ere parte hartu du. Emi Ekai edo Carmelo Gomezek zuzendu zituen La Prueba ikuskizunean, eta urtarrilaren 28an estreinatutako El Rey Tuerto lanean ere aritu da. Fernando Bernuesen zuzendaritzapean. Hala ere ez da azkenaldian Oierrek izan duen estreinaldi bakarra. Urtarrilaren 15ean, ziur aski beretzat oso berezia izan zen estreinaldia izan baitzuten Bergaran. Eresia. Eneko Gil eta Belen Cruzekin batera sortu du. Bere ideia batetik abiatuta eta bera zuzendari edo gidari delarik. Kartela ere, berea da jakina. Lanez gainezka dabilela esan dezakegu, baina guretzat ere tartea egin du eta ziur gustura arituko garela kontatzeko daukan guztiaren inguruan hizketan. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Oier Zúñiga Pérez de Urabain. Mila esker gonbidatzeagatik. Eta pixkat, lotxak gaindituta olako errepasoa egin didazu kurrikulumean, baina bai, eskertzen da eta ongi etorria bai. Bueno, Oier, lehenengo galdera egingo dizut nik, ez da oso galdera sakona, baina guretzat badu bere garrantzia, bere biziko garrantzia esango nuke. Bai. Kafezalea zara, bai
ala ez, hori da galdera. Kafezale amorratua naiz. Bai. Gauzat esango dizut, baduzu taldekidea, eta Oiana eta Goiuri dagoneko, arerio bihurtu zaizkizu. Ze uste deten gertatzen dela? Nola, bigarren kafea den gure saioaren izena, gonbidatuek uste dute... Esan behar dutela hori, ez? Bai, nahi eta nahi ez, baiezko arantzun behar dutela. Ziur Goiuri hori dela. Bai, bueno, presio txiki bat jaso dut hor sarrera. Ez kafea gustoko dut eta kaferi gabe ezin naiz bizi. Bueno, ez uste dut ja estadistika egin beharrik ez dagoela. Arte eszenikoen protagonistak kafezaleagoak dira, kafezale ez direnak, baino askoz. Nagoneko desoreka nabarmena da. Baina maite ditugu, ez da, Goiuri? Maite ditugu. Eta maite gaituztea, hori euskalo. Bueno, Oier, aipatu dut 1000 kontu izan ditzakegu zurekin partekatzeko, baina azkenekoarekin hasi nahiko nuke. Ersiarekin, Lurra arin bekizu ama, gustatuko litzaeke pixka bat kontatzea nondik etorri zitzaizun ideia hau, eta nolakoa izan den ere sorkuntza prozesua. Bai. Bueno, pixkat proiektu honetan sartzeko bulkada edo arrangura izan zen amail zitzaigun duela 4 urte terdi. Prozesu luze baten ondorio, Alzheimerra izan zuelako eta urte batzuk eman zituen hor. Eta horra hasi nintzen, disiplina artistiko ezberdinen bidez, nire dolua, nire prozesu hori, transitatzen edo ibiltzen edo egiten, ez? Batzutan ni bakarrik, beste batzutan lagunekin edo senidekin eta egin dituen margolanak, egin dituen olako erritu txikiak, ez? Amaren gauzekin, egin dituen erritu handiagoak, hori senidekin, lagunekin. Baina heldu zen momentu bat pentsatu nuena, posible zela agian hor sortutako hazi hori, landatu eta ikusi zerbait hortik atera ziteken, eta zerbait publikoagoan lan egitea, eta zerbait komunitarioagoa bilakatzea, ez, hazi hori. Eta hortik sortu zen ideia, edo lehen bulkada eresia sortzeko. Aipatu dut Eneko Gil, dantzaria dabil zurekin, gainera orain dela pare bat aste hemen izan genuen, Belen Cruz aktorea, aipatu duzu disiplina ezberdinak ere erabilizen dituela prozesu horretan, argi zenuen dantzari eta aktore batekin lan egin nahi zenuela, edo hori gero sortzen joan den zerbait izan da? Bueno, argi batzutan gauzak argi izatean zaila da, komplikatua da eta sorkuntzan ere gehiago, ez da. Baina izan zen olako intuizio txiki bat, sentitzen nuen doluan gaudenean eta bereziki dolu errituak egiten ditugunean, ze ematen dugu gutxi ditugula, baina baditugu, oso presente daude gauza horiek, ez? Dantza lehen garai batean, dantza tradizionalean, komunitatea osatzeko eta berrosatzeko eta sendotzeko erabiltzen zen dantza, baita kantua ere. Gaur egun agian beste era batetara, baina beti dago doluan zaudenean dantzatzeko lehen pauso hori egiten duzunean, edo kantatzeko, edo ez, osatze prozesu horretan giltzarri batzuk ematen dizkizute, ez, bi disiplina horiek, eta hitza, nola ez, ez, hitz egin behar da, agurtu behar ditugu gure senideak, zer esan, zer ez esan, zer nahiko genuken esan, eta bar, ez. Hori eta, gorputzak hitz egiten digu, eta batzutan hitzik gabe ere, hor irakurtzen ditugu ez, sentipenak eta emozioak, eta bar. Orduan, izan zen, intuizio bat, eta horretara bota nintzen, eta momentuz pozik intuizioarekin, bai. Nik aipatu dut zuk abiatu zenuela, zure ideia batetik sortu zela, gero nolakoa izan da prozesu hori? Ez dakiz zuzendari gustoko duzun, gidari gehiago gustatzen ote zaizun, baina gero nola joan da sorkuntza hori, improvisaketetatik, beraiek ere eman dute, nolakoa izan da lanketa hori? Zaila da beti kokatzea leku batean bestean, zuzendari gidari,
Bueno, Kapitain. bai, hori da, Kapitain Planet, hola pixka bat, ez? Baina ez ongi. Bueno, azkenean ideia nirea zen, eta nik proposatu nien movida hontan enbarkatzea, orduan nolabait erantzunkizun hori banuen, ez? Baina gero oso prozesu polita izan da, oso eskuzabal jokatu dute bai Belenek eta bai Enekok, nik uste dut ere bai, beraiekin, edo hori izan da behintzat intentzioa, eta sortu dugu sortzeko espazio bat oso zintzoa, oso humila eta oso soila, ez? Eta uste dut horrek ekarpen handia egin diola piezari. Beti gustatzen zaigu, nola ez, lan egitea, giro honean eta lasaitasunez, baina kasu honetan bete-betean gertatu da eta eman da, eta bueno, hemendik ere eskerrak Eneko eta Beleni, ze benetan oso eskuzabal jokatu dute. Eta bueno, nik proposatzen nizkien hainbat gauza, ideia, edo estimuloak, edo irudiak, edo kantu bat eraman, ez? Gure kantu tradizionalen zerrendategi luze horretatik batzuk berreskuratu, eta hoiekin hartu, moldatu, buelta eman, probatu, eta beti bezala, prozesu guztietan bezala, gauza bat asko, ez, hor geratzen dira, hazi batzuk hor, beste baterako, edo hor geratuko direnak, ez. Uste dut elkarrizketaren batean lan honen inguruan aipatu duzula, antzerkian gauza kontatzeko ohiko moduetatik aldentzen saiatu zaretela. Bai, ematen duela esaldi ez trinkoa. Bai, da, nolabait ohartarazteko edo ideia baten gainean jartzeko, ez? Ikuskizuna baino lehen, ze agian ohituagoa gaude antzerkian edo fikzioan, pertsonai konkretuak ikustera gure aurrean, ez? Izena bizenekin, gertaera konkretuak gertatu zaizkienak edo pasa zaizkienak, konflikto bat bizi dute, hori erresolbitu behar dute, badago ari bat edo bidaia konkretu bat, ez? Eta gu errituen mundutik joan gara, ez? Eta errituek badute zerbait denontzako ezagunak diren ekintzak, osagarriak dira, baina normalki oso ekintza soiak dira, ez? Ez nuke esango simpleak, baina bai soiak, ez? Denok errekonozitzen alditugunak, simboloz beteak eta barrez. Orduan hori izan zen hartu genuen, bigarren hau izan zen hartu genuen bidea, eta orduan ohiko kontatzeko maneretatik aldendu gara, alabearrez, ez? Ez dago pertsonai konkreturik, ez dago heriotza konkreturik, ikuskizunean ez dago dolu konkreturik, ez? Doluak anitzak direlako, pertsonen ainakoak, hildakoen ainakoak, eta dolu bakoitza berezia eta bakarra da, ez? Orduan, bueno, hor gara holtzan, Eneko Belen eta ni neu, praktika esteniko bat garatzen, doluarekin zer ikusia duena, ez. Aipatu duzu herritu ezberdinak, dolua eramateko modu ezberdinak, badakit herri ezberdinetan ere aritu zaretera lanean edo prestaketa lan hoietan, ez dakit gero herritarrekin egon den horrela hartu eman bat, akaso herrituen inguruan ere hitz egin da, edo bakoitzak zuen bizipenen inguruan, edo... Bai, asko partekatzen ari gara, emanaldia dugun herri bakoitzeko, sorkuntzan jada partekatu genuen, Elgetan, Antzolan eta Bergaran izan dugu aukera sormena garatzeko, eta oso intensoa izaten ari da, ze nork ez du bizi dolu prozesu bat, edo badaki biziko duela, ez? Azkenean hortxe gaude denok, ez? Eta hasieran eman dezake ez, gaiak ez, berehala, badago lako tabu bat edo lako ez, zerbait oso iluna bezala horren inguruan, eta noski bada tristea, bada gogorra, baina bueno, guztiekin partekatzen duguna eta herritarrekin etortzen zaiguna da, nolabaiteko sentipen askatzaile bat bizi dutela edo sentitzen dutela ikuskizuna eta gero, ez? Eta hori guretzat, hori zen pixkat asmoa edo horren bila joan gara, beraz oso ederra da hori ere partekatzea, ez? Aipatzen dugu maitasun pieza bat dela.
pieza tragiko bat baino, maitasunezko pieza bat dela. Eta lehen aipatu ditugu agendan izenburuak. Izenburua argi hasieratik, nik egia da momenturen batean eresia bakarrik aipatu dudala, baina berez osorik da, ezta? Bai, eresia lurra harin bekizu ama. Bai. Bai, azkenean, hor zalantzak izan genuenez, azpititulo
animaliekin, edo bestela bizitzeko eta ikusteko manerak ezberdinak dira ez. Eta Iruñara ekarri dugu, eta Iruin kokoa deitu genuen, ze beti Iruin kokoa Nafarroan izan da gu ez garen hori bestea, ez? Baztangoek malerrekakoei deitzen zieten, malerrekakoek ultzamakoei, hola ez? Eta Iruñara heldu arte, eta Iruñakoak Iruin kokoak ziren. Nolabait pixka bat, ez dakit, bazterrekoak edo kanpokoak edo gu ez garen hori ez, deusa hori ez? Eta hortik, eta, bueno, pues bada kale inauteri bat, non dantza, antzerkia, satira eta mofa eta antzerki humorez betetakoa nahasten den, eta bertsolariak hor daude, ez dakit, ordena jartzen saiatzen, ez dakit jartzen duten inoiz, baina hortxe ez, bai. Eta 27an goizez izango da 12 aldera edo? Bai, hori izaten da, salduak ditugu edo kale hartzea dugu goizetan, goizeko 9:30 hasita, hainbat elkarte eta txokotan egiten dugu geldiunea, baina plaza hartzea edo emanaldi nagusia ordu batetan izanen da Santana plazan. Beraz, ordutegiak badakizu inauteritan beti direla batzut, lehenago, beranduago, baina goiz doazenak itxaron dezatela eta bestela harrapa gaitzatela kaletik. Hoixe. Arratsalde gozeiak hortxe bueltan ditugu, Jana, ez dakit azken galdera bat bota nahi digune Oierri edo pakean joaten utziko dugun, zein izango da bidea? Bai, pakean utziten joango du, pakean joaten utziko diogu, baina azken galderatxoa pixkat gonbitea egin dezan, ezta? Azken antzezlana batez ere, eresia lurrarin bekizu ama, ikuskizuna ikus dezagun. Bai, nik gonbitea luzatzen dizuet, zintzoki oso askatzailea izanen da, eta maitasunez beteta aterako zarete antzokitik, eta aurrena dugu Larrabetzun, igande hontan, eta aurrerago ere izanen gara Araitz Betelun, Zuian, eta leku desentetan eresia.eus webgunean dituzue emanaldi guztiak, eta informazio guztia, eta dena. Eta gure joango gara esaten astez-aste. Hori da, joango gara gogorarazten, jendeari noiz diren. Oier Zuniga orain bai agurtu egin martzaitugu, mila esker gaur gurera horbiltzeagatik, kakapila, kakapilatzeko aitzaki horietan guztietan, ez dakit, kakafaktoria, prestatuak duten martxa hontan, eta nahi duzunean bidea jakinda, bigarren kafe hori hartuko dugu, jakinik gainera, ez dakit gogoratzen zareten, kafezale amorratu den. Bai. Eskerrik asko eta tea ere hartu dezakete, nahi izatekotan, egingo dut sufrikaria. Nik ere, baina hauek ere oso tezaleak ez dira, ez pentsa? Ja, nik uste txokolateak gehiago gustatzen. Txokolatea. Nola oiena? Txokolatea. Txokolatea. Bueno, Oier, izan ondo. Eskerrik asko bidatzagatik. Oiena, zuri datorren osteguner arte. Hoixe, ez dakit norre. Ostegun gizena izango da, nik ez dakit non ibiliko naizen. Ni etorriko naiz, bai, etorriko naiz. Pepe. Juri. Agurtzeko ordua dugu, izan ondo. Aio.